Kaixo, txoriene, osteguna dagoeneko hementxe. Osteguna. Bai, eta ostegunean nik gaur behintzat, espeziaz jositxa ekartzeot errezetia. Beste bat ere. Beste bat ere, bai, espezia kontua bakitzue, bueno, niri behintzat asko gustatzen gatela. Eta ditugunez erabilin behar dira, Guk bai. aukerak emate dizkizu, erosi dituzuenez, oiek erabiltzeko berriro. Zegero despentsan, eske, kuminoa erosiot, humusa inot, eta hor txaukat potia, ez da gizein beraket, manik emango zuet, aukera pila bat. Kuminoa, pipermina, oreganoa, piperautza, horrek badi holan tipikoak, eta gero dauzkat martorri asixak. Martorrixa, kasuretan, bai espezia moduan, eta bai, espezia lehor bezala asixetan. Oso, no? Vale? Beraz, bueno, eingo errezetia, babarrunan ikustot mundu zuak euko itxula, arroza be bai, piperra be bai. Eta errezetia zein ja? Errezeta da, arroza babarrunekin eta piper konfitatuekin. Gustatzen gatzu? Oso ondo, eroste dizut, bai, justo, bai, eta gaina hori dauka. Bai, hori dauka. Konfitatzea falta da piperra, bai, beste guztia hor Ontxe konfitauko ditu. Oso ondo. Eta zuk zein biozu? Nik ensalada alemaniar. Olako, saltxitxak, patatak, maonesa? Kartofen salat. Kartofen salat. Kartofen salat, eta Oso ondo. erreza, gero hor, maionesak eta olakoak eta kaparrak eta, bueno, zerbait, jan erraza, entzaladia erruzierra? Ez. Kartofen salat. Ba, nire errezetiak espezia apurtxo bat ditxula eta pausuak be desente, holaxe joango da. Piper konfitatuak egiteko, tipula lehengo Juliana eran ebakiko eta erregozi. Gorritxuta dauenean piperrak berdin ebaki eta gehitxu. Gero jetxikotza usua eta berakatz birrindua, tomatia, azukria, oreganoa, ospina pultxo bat eta pipermintea gehitxuko eta 20 minutuz kozinauko. Arroza itxeko, tipula txikitu, 5 minutuz erregozi, berakatz birrindua bebai espezekin batera gehitxuko, minutu pare batez kozinau eta arroza botakotzau. Gatzakin batera ura gehitxu, 15 minutuz zu ertainean egozi, tapa jarriko eta zu baxuan bukatuko. Bitxartian limasukuakin, martorrixakin, olixuakin eta aguakatiakin ingo bolako ospinolio bat, eta arroza babarrunekin nahasi, piperrekin eta aguakatiakin zerbitzatu bukatzeko. Beraz, hasiko gara piper konfitatuak egiten, eta horretarako bi tipula, egingo ditugu Julianan moztu. Vale? Eta gero joango gara ja piperrak eta gehitzen. Konfitatuak, bueno, segatik, azukra purtsu bat botako zagulako, hor egongo dirako erregosten, eta aukiko dabe bai, gazi gozo puntu bat, ze ospina bai botako zau, eta, bueno, berez isak izango dira, ondo geratzen dira, da ikusiko zuen. Oso ondo. Bueno, zer arroz motakarri guzu, Patri? Arroza borobila, normala. Sushi babia ez da? Zein? Sushi babi. Hori da, sushi egiteko? Ez, sushi babi da arroz mota berri bat asmatu dutena orain Suediako nekazaritza zientzia zailekoak. Ez dagoela orain dizalgai. Bueno, eta ni bagizuelako gauzetan, ni pixkat eskorra naizela eta holan zerbait genetikoki eta ikutzen dutenean, eta hau berri bat atara dute, baina era zaharrean. Ez dute egin, hau da, ingenieria genetikoarik ez dute egin. Hartu dute, espezia ezberdinak nazi dituzte, eta 2 urtetako ikerketan ondorez, emaitza hau lortu dute. Arroz berri bat, bai? Lehen existitzen zan bat, edo... Arroz ezberdinak hartu dituzte, existitzen zinak, eta horrek batuz batekoa, bestekoai nahi zutena lortu arte, ondira nasketa ezberdinak egiten, eta azkenean, bueno, egia ezan marketing aldetik sushi babi, bueno, izena... Izena ez da oso, leia, ez da, bueno... niretako bai. Auskalo, jakinko beharko genituzke beste arroz mota guztien izenak, ze. Guk hemen, bomba rosa, baina bomba da motakoa, baina gero arroz mota ezberdina, bombakoa izena ez da bomba, arroz mota bat da. Erakoa direla, borobila bat. Eta sushi hori zeda ba? Honek albidoi pila bat dauka, gero gainera, honek nola da, etaria bakoitzeko 8 tona arroz ateatzen dira. Hori emankorra da edo ez? Ezkenik arroz kontutan da ez dakit. Normala baino, bikoitza baino gehiago. Ostras, orduan emankorra. Oso emankorra da, eta oso garrantzitsua dana, ekologikoa da. Zegatik, honek metanoa askoz gutxiago sortzen duelako. Eta kontutan izan, metanoa karbono dioxidoa baino kaltegarriagoa dela. Gutxiago ekoizten da munduan, baina askoz kaltegarriagoa da, atmosferarako. Orduan, alde hortatik ere, esan dezagun, nahiko ekologikoa. Asko ematen digu, eta gainera, alde hortatik, kutsadura gutxiago ematen digu arroz berri honek. Orduan, oraindik ez dago salgai esan dezagun, frogatan nahi dira, baina, ni ja, lehenko eta baina azteko,
hau lortu badute, arroz ezberdinak naziz eta gero hori lortu badute, bueno, ez dira hor jolasten ibili jainkoa naiz eta sortuko dut ez dakitzer. Ez hau salgai ez dauela, baina intentziorik badau. Bai, asmoa da, suposatzen dut, hemen, oin arautegia eta legedia dakizu, hor gero baimenak eskatu beharko dituzte, frogatzu pasatu beharko dituzte, eta gero hortik, auskalo zen batera, aukera ongo da, saldu ingo dute. Baina, berez, asko ematean badu, papele guztia ondo iten badute, zelakoetan batzuetan bakizu esaten dut. Zeratik, papeleo gaizkin dutelako, ero papeleo falta zei egola, iso 3.000, bueno, ez dakit. Lortzen badute dena ondo aurrera jutea, asmoa da saltzekoa, noski. Azkenean, bueno, interesatuak deno gara, kalte gutxio egiten dio naturari, eta gainera, lursail berdinean bikoitza baino gehiago ematen digu, lehenengo lan egin eskua holan esango dute, koizleak izango dira, alde batetik, ero gertatu aldanak ero da, nola da, gehiegi izatea, eta banana landaketekin esan genuen, hartu eta presio ez geizteko bota iten dutela, baina ez, arrozan nik uste mundu maian uste dela, elikagai erabiliena, arroza dela. Arroza bai? Bai, nik uste arroza dela. Olixua eta gatza baino gehiago? Askoz gehiago. Patri, olixua zenba behar dugu. Kopuruan. Kopuruan. Bai, baina arroza da ere, mundu guztian jatentan zerbait da, eta kontutan izan, gu hemen, agian Europan ez beste, baina Asian eta Afrikan eta hori, berainen oinarri arroza dala. Baina pentsatzen gehiago irina izango zala igual. Keba. Jun zaitez Ego Ameriketara. Ego Ameriketan, dana, babarruna dauzkagun ontan, dana doa con frijoles. Platera hau arroza, babarrunak eta holan, aguakate apurtxo bat, aragi apurtxo bat, hori pila bat ikusten. Bai, oikoa da. Orduan, arroza, nik uste dut, eta mundu guztia ikustetzen dugu arroza. Berdin zaigu txuria, ensaladan, paellan, atzoko txipiroien lagungarri moduan, edo dena. Arroza, zein, bitu, hori bai dela jaki bat, ez duela inorrez autu, esaten duan, bani arroza ez da gustatzen. Egongo da, jendia, Ja, nik besta. Badauka, ezautzei jo txokolatea gustatzen ez aizkionak. Ezautzei baten bat, hori, gazta, patata fregituak. Patata fregituak? Bai. Nila, homa da, patata fregituak ez laguna barua dauzkazu. Txokolatea zein ez da gustatzen. Ja, bai. Nik ezagutze dut pare bat. Horretik. Bueno, kontua da. Guztuan inguruan, zorionez, ez da ezer didazik. Nik adibidez gaztana, ez dut ulertzen, ze txokolatia esaten boztazu, ulertzatzu, baina gaztat desberdina da, hauntz gazta, fuerti hauak, suabi hauak, ez dauka zer ikusirik feta gazta bat, Burgoseko gazta holan lehun batek, Roquefort gazta batek, edo Idiazabal gazta ketu batek. Ez dauka zer ikusirik. Baina ez bakarrik zaporean. Testurak, dena, hau zapaiak nola alaitu batek ero besteak, ero testura, ze batzuk esatu, tripakiak. Tripakiak agian zaporea baina ni testura horre gelatinoso horiek, eta horien jende hori da, orokorrian dana gelatinoso dana. Baina gazta badauzkazu, ondo lehorrak bestatzuk freskuak, edo bestatzuk oso krematxuak, ez? Orduan nik uste jende hori, gazta ez zaizkiona gustatzen, lehenko tamen Frantziara bialdu. Frantzian dago urteko egun bakoitzeko izendapen, jatorrizko izendapen bat, gaztekin. Dagoatela, hori, 375 gazta izendapen gutxienez. Jun Frantzira, probatu hango guztiak. Ez pauzu aurkitu munduan zehar zema gazta ezberdin egongo diran, eta ala ere egongo da, jendea, zei lo gustatzen. Aizu, eta gure errespeto guztiak, gu jango dugu. Egongo da, bai. Zuri tokatzen zaizu gazta, niri pasan niri. Hori da. Jango dala. Hori da, hemen txe. Tipula baukau, gorritzen, erregosten, da ontsa hemen goitxugu hemen birrindu berakatzak. Beraz, 4 berakatzatal utziko ditugu arrozandako, hemen txe, eta hemen txe birrinduko ditut 6. Vale, oso ondo. Berez, nolan, potentzia ematera gure piperrai. Oso ondo. Bueno, potentzia daukatena dira, lekaleak, hor babarrunak ikusten ditut, eta horrek biziraupena hunditzen digute. Ikarketa bat egon da. Bai? Bai. Egon da, horre, Dan Bueterner, bueno, parkatu dira abizena bexi. Izena Dan da. Abizena, hola, da. Daneletik, ez? Danel, baina lagunek Dan deitzen Dan deitzen diaten. Bai, edo Daniel, ero... Danel. Dan. Bermiokua. Hori da. Hau kasetari gastronomikoa da, eta ikerketa bat egin du mundu guztian zehar, nun dauden jendea, urte gehien bizitzen diren jendea, ez?
Eta horri ditu, inguru batzuk sartu dizkiu. Tolosan, Gerniken. Ez, Sardinia, Okinawa, Sardinia Italian, Okinawa Japonian, Loma Linda Kalifornian, Ikaria Grezian eta Nicoya Costa Rican. Hor, egon da behiratzen, bertan ze jaten duten, ze likadura, ze bizi modu daukaten eta hori. Deitzen die, planetako gune urdinak. Gune urdinak, hori da. Eta hauetan, danetan, lekaleak asko jaten dituzte. Eta, honek, berak esan dolan, hau pixkat dolan, oso da, titularrerako erolat. Zu txikitatik erakusten badizu zure seme alabei lekaleak jaten normal, astero lekaleak, 4 urte gehiago biziko dira. Ostras, badie, baina, holan geratzea, esate bat da, baina egia da lekaleak, karbohidrato komplexu hauek, digestio moteleko karbohidrato komplexu hauek, lehenko eta behin, garrantzitsuena, merkea dira. Bai. Era pila batera prestatu alditugu, eta toki guztietan dauzkau, eta gainera, hemen ere, bakasta bezala, nik esango nuke ia gustu guztientzako dauzkau. Babarruna, tilistak, ilarrak, txitsirioak. Dituzu barazkisekin, aragisakin, arrainakin. Baina, familia ezberdina dituzula, eta danak hor balio digute. Gero, proteina asko daukate, gaina kalidade honeko proteinak. Gero, digestio aparatua hobetzen lagutzen dute, zuntze asko daukate baita. Eta ekoizpen jasangarriko elikaia dira, lehen arrozarekin aipatu moduan. Utziazu, hau aipatzen zigon, hementxe bota ditut piper gorrixak, berez Juliana erame bai ebakitza, eta ontxe botako ditugu beste osagai batzuk, mendana, kosinatzen joateko. Tomate koiaraka da bat, hau da tomate konzentratua. Gero, tomatea botatzen dugun bakoitzean, azukre koiaratxo bat bai, botako zau. Panela azukreak asuntan, ez? Panela azukrea bai. Oreganoa bai, holatxe, koiarakaratxo bat, gero botako zau, pipermin, apurtxo bi. Bi koiarakada txiki. Hori da, txiki. Ospina bai. Modenakoa edo beste motatakoa bai izan leike, sagarrana edo ardauana. 2 koiarakada, ontxe botako zau, apurtxo bat ur, eta hau utziko holan subaxuan konfitatzen, errezeta bukatzen dugunera arte. Eta hau jango da, kosinatzen. Lehen esan dozu horrek gune urdinak izaten dira, jendeak geixen bizidan, tokisak zigorrek aipatu ditxun lekuak bezala, eta oso dokumentari politxa, da bilduma bat, eta atal bakoitza da lurralde bakoitzana. Eta orduan bertan kontatza, jendean bizimodua eta... Bakarrik elikadura ez tala. Lekaliena enauen ikusi, baina bai, ez da bakarrik elikadura da, gero eramaten daben bizitza lasaia. Baina gero, Japonia, esaten dute, Japonia dela, munduko urdin garrantzitsuenetako bat Japonia dela. Okinawako uartea. Eta orokorrean, baina hemen, badakizu Japoniarren, eta euneko beraien elikaduraren, 50% karbohidratoak dira. Eta gaur egon dana daudela, hemen proteina, proteina, gora proteina, berako proteina, bera. Hidrata dauz demonizatu bezala, ematen da. Hori da, hau ben, Japonian bere, eta ez da berdina karbohidratuak izaten badia, holako litxarkeri boio bat bezala jatea, ero arroz moduan, soba fideo batzuk, ero, ez berdinak, ez? Ordan aukera, eta ogia ez dut hain ez jaten, ordan, ze karbohidrato mota hartzen dituzun, eta gero, bai, urrengo, gero, erdia hori izango zen, gero laurden bat proteinak, arraia normalean, eta beste laurden bat barazkiak. Baina gaur egun dana, proteina gora dana daultza, zuk esan duzuna, ez? Karbohidratuen kontra danak eta ez da izerta. Guk hemendik beti esaten duguna, neurrian jan behar da, denetik, baina denetarik, neurrian, eta egia da, daudela gauza batzuk, noizean gutxeo jan behar direla. Eta besteak orekatuta jaten baditugu. Eta asko aldatzen da kosinatzeko moduak. Ez da berdina, gauzak jaten baditugu, dana ogi birrindutik pasatuta, eta ez da itolan dana frigituta ero erabiltzen badugu, lurrunetan egostea, salteatua baita, labea erabiltzen badugu, eta hor garbi jateak asko iten du, osagai berdina modu batera jan. Ero beste batera jan, aldea dago. Piper batzuk salteatuta bakarri jaten baditu, garbia badira, gaur horrela, pixkat erregosita espeziaz berdinekin, espeziak ez diotela emango bezar, baina azukrea gehitu diogu, tomatea bebai, hor kontzentratu sartu dugu, beti ematen digu, egia da salteatuta hobeto, baina bizi pospat, ze dana osasunean, bakizu hau ez dela bakarri. Hau ere oso garrantzitsua da, eta momentu ematen buruak eskatzen badigu, olako
zakit, pasta batzuk jan behar ditut, okindegi horretakoak pasta zoragarria egiten dituztelako, ero txokolatezko palmera bat, jantzazu. Beti esaten dugu, azkenean elikadura ez da bakarrik gorputza elikatzeko, baizik eta bebai, arima elikatzeko, jendiakin erlazionatzen zaren modua bebai, horrek zerikusia dauka. Gu azkenean, animalik sozialak gara, eta harremanak ditugu lagunekin, bikoteakin, familixakin, orduan, horrek bebai elikadura mota bat eskatzen da. Eta Euskal Herrian, are gehiago. Eta janaren inguruan asko dira. Maizan inguruan, kultura pila bada, orduan bebai hori, eta esaten genuen, atzo izaten genuen, ez nola dau beste hau, sukalderik eta ez dela ongo, zenbat batzen gara mai inguruetan da, elkarte gastronomikoak Euskal Herrian gara, bakarrak, munduan ez da olako horik guk daukaguna hemen, elkarte gastronomikoak, han lagunekin geratu, han kozinatzeko geratu, eta gero jateko. Hori da, lehenko, geratzen gara jateko, baina dana egiten dugu, hasieratik hasten dugu, erosketak geratzen gara egiten, baina guk kuadrian nola egiten dugu. Banatzen gara danak, nortzu da erosketak egiten? Hau, gero zorutan geratuko gara txokuan. Venga, 11 herritan han, 10 zelan asko dauko gor. Zeren da gure identitatean parte. Hombre, eta hortara noin, azkenian, hor badago antropologia gastronomikoa. Hor baskulinari neon ziren hitzaldi batzuk duela gutxi, eta horretorri zen Xavier Medina, hau da antropologoa, kataluniarra, eta pixkat hitz egiten horretaz, ni irakurri nuen artikulua eta esaten nuen. Ostra, legunean hemen egon ginen hitz egiten, munduko, honek National Geographicek esan duela, munduko zeintzu dien hoberenak eta ez da, eta guk esaten, eta Argentina nola da hor? Ez dakigu, baina esatik ez. Batzuei agian gure ikuspuntutik agian Argentina ez da munduko gastronomia hoberena, baina ez dakit beste ikuspuntu batetik oso aragi jalea direnak, gero holako gauza esate dute, ni Argentinara joan behar dut, hango aragia jatera, txingarretan erreta. Auki bebai, hango gauza tipikuak, matea oso berezkoa da, nardonak dituzte, orduan, batendako garrantzitsu izango za, eta azkenean, ni gehiago, Argentinara gehiago joango nintzen, naturara, solako... Hombre, ni jotegotan Patagonia aldera gustatu. Han galdu. Galdu ez, torri zaitxe bueltan, Galdu. Gaur egun nor galtzen da. Gaur egun, jendia, jute zara jendia eta... Patagonia aldean da galtzen da jendia. Zera galdu, itxasuan, lemunen esaten gendu, itxasuan irurun da piku egon. Mendixan be bai. Mendixan, galdu, Patri, galdu esatea, galdu da, eta bi aste onda galdu eta mendian. Nor galtzen da holan gaur egun? Gaur egun nik uste dut holan galdu, nahi duena galtzen da. Batzuk bai, nahi agian galtzen direla, baina bestela oso, eta Euskal Herrian nik uste dut ezinezkoa. Zelena ero berandu, errexago aurkitzen zaituzte. Hemen nik berdina egin dut, honen oinarrixa, hau da, tipula apurtxo bat jarri, berakatza hemen erregozi, eta hontxe espeziak botateko ordua da. Beraz, hemen txakot oregano apurtxo bat. Baukat, kuminoa. Baukat, piperautza, hau, jetxingot, ze espeziak erretzen die, orduan, hau jarrikot, eta gero, martorri asitxo batzuk bai. Berez, goiez, apurtxo bat, tik. Eta hau ze izango da gero hemen? Hau arroza jarri. Arrozan, arroza, bai. 300 gramo jarri ditxuk, gero lapiko txikixegi hartu dut, orduan, igual 150 male dugu botako zat. Bakizu, nina zela amama bat bezala, berez, eskatzeo, estana begiz. Eta hori botako zat. Bitxartean, begizkoa onartzen du. Hori da. Beraz, espeziak hemen nahasi. Dau izango zen, badauz olako birjani arroza eta olakoak badauz, badira arroz txurixak edo oinarri bezala erabiltzen dienak, baina, espezia pila bat dituztenak eta berezixa dienak. Ez bajatzu espeziak hainbeste gustaten, aukera daukotzu espeziak bakarrik hemen jarteko, eta gero arroz txuri normal bat itxeko berakatza pultxo batekin, eta listo, baina, nik ideia hau emototzu ez, egia da, ondo geratzen dela. Aldatzeko, zer behi ezberdina. Ontzea, usaia hartu dauela, arroza botako zau. Bai. Holaxe, apurtxo bat, gero ura. Eta gero babarrunan ondoaz? Babarrunak gero doiaz, egositxa dauzela. Bai. Arrozakin nahazitxa. Dana bat. Holan, hau,
Hego Amerikan eta asko deitzako moros y cristianos, ez? Edo ropa vieja, edo olakuek nazte dituztela, barrunak eta arroz xurixa. Azkenean, honen kontzeptu izango zen, baina askoz be espeziatu haua. Eta hau, azkenean, bueno, hemen ikusten duzue, inungo aragirik ez daukaguna, baina nasketa hau, hidratoak eta arroza, proteina oso bat lortzen dugu, hemen. Eta hau, bueno, nik gure etxean beti ezautu dut, gure izebak eta dilistai arroza botatzen ziren. Eta hori lehen, bueno, ez dakigudan egiten zan, egiten zuten tripa betetzeko zan, ero jakin da, nasketa horre funtzionatzen zuela, eta, bueno, proteina bihurtzen zala, proteinarik ez zegoen garai batean, ez? Proteina lortzea, aragia, arraia eta lortzea, garestia zan garai batzuetan, bueno, honekin, nasketa honekin, arroza gehi, holako lekale bat, lortzen duguna, proteina oso bat bilakatzen da, hori? Orduan, bueno, zerbait bat egiten, nik uste dut kasualitateak gutxi ongo zila, onurak egiten zituela, ematen zituela jakingo zuten, eta horregatik egingo zuten. Oso ondo. Baintxu faltako, errezetako 3. prestakuntza. Eta izango da olako aguakate ospinolio bat. Hemen aldugu guakamole batein edo aguakate ospinolioa. Horrek ze zauki dugu kontutan? Aguakatean heldutasuna. Heldutasuna zelan dauzen. Hau guakamole egiteko ondo. Hau gehiago, laukitan mosteko eta ospinoli bat iteko. Orduan, hor, egongo, da hau, bai, laukitan mosteko. Bai, ero usteko zagarra artean beste astetxo bat. Hala, hor utzi, zagarra artean. Oin, ekarri gute guri, iaz, bueno, ez, aurte izan zen, urte hasieran Granadatik, lagun bate dauka, bueno, hango ekoizle bat ezautzen du, eta aguakatea ekartzen dizkigu, prezioenean, berde, eskatzen dio, nik azkenengo eskatu nion, 3 kilo terdi, aguakate poltsaka da eder bat, eta bialtzen ditu, bueno, aguakatea bakizu ez dela heltzen zuaitzean, heltzen da, gero askatzen danean, eta ero denbora behar du, ez? Berai bialtzen dituzte berde. Azkena bialdu dizkiunak, azkenekoak eskatu dizkiunak, ja dagoaneko zagarra artean daramate 10 egun. Eta ondiokan gogor? Erortzen bazait, bigarrenetik bekoaren kotxe gainera, kapota puskatzen dira. Azo promatan ditu nion da. Aizu, bai, hemen aldaketa bat eiteko deitzen dizun, aguakate batzuk erosein izkizun duela 10 egun, eta hoiekin oraindik, eta oin arte lenguan ekarri zizkianean, eitzen nituen hori da, bi usten nituen zagar artean, besteak oskailuan, eta horrez dira motelago heltzen dira, eta gero beharrala bat irekitzen nuenean, uste nuen batan zagar artean, da beste bajartzen nuen, eta horrela jolazten junaiz. Hauek 10 egun dara mazkite zagar artean, eta ez da un modurik heltzeko. Hortze bota duzu, Patri? Hemen txelima zukua, olixua, martorixa botakot, eta hau ondo birreindukot. Eta gero izango da, aguakatia laukitan gehitzia, eta dana nahaztia. Bai, holakotan pasatzen da, aguakatia gogor dauzela, eta ez duzu, bueno, ez dakit, azte baterako gongo da, baina hor daukotzu epe, motz-motza, eta bi egunetan gero ez da ujateko eta usteldu iten da. Kontu ala, batean danak egongo direla, helduko direla, era berean, hau gertatzen da udan. Hau gertatzen da, aztena kuiatxoa. Kuiatxoak ane goten zara itxoiten nosasiko, lorearekin agian iten duzu errezetan bat, hainbat errezeta daudelako, baina gero hartu, eta azten da, ematen kuiatxoa, eta, karo, lehen goten, ze ondo, ingo dut piztua, ingo dut krema, ingo dut hemen hartu, eta holako lasain antzeko bat, baina kuiatxoarekin. Ingo dut, eta etxean zate dizute, bale. Ez emozionatu. Neikua daukau kuiatxoarekin. Azte zara banatzen, oparitzen dezta izan. Baina alaran be, ikusten duzu jarraitzen duela ematen, eta berdina da tomatearekin, berdina da lekakin, eta bueno, hor gure amak eta egiten duena, lekak eta jasotzen ditu. Moztu, eta mondera egiten du irekin aldi bat eman, eta ero izozgailuan gordetzen ditu. Ero, hartu, hor badaukazue, ero, tomate asko badaukazue, tomate asko, tomate saltzein alduzue, pototan sartu, eta ero konserban euki etxerako. Eta kuiatxoarekin zein alduzue, Ez que gainera kuiatxoa, nik nire hortuan ez dut jarriz, neria txikitsua da, baina nire amak beti izaten dau, eta gainera, kalabazina edo hau kuiatxoa. Igual, 3 egunetan esaten zu, bueno, hartukot bixar segaul pila badauka, 3 egunetan gero holakoa ingatzo. Eta ero hasiak dauzka, eta ero azala gorra, baina pixka gehiago, baina harina azten diren, bai. Exagerazio bada, baina hartukotzu puntillatxo bat. Oso ondo. Mendik, bueno, puntilla baina ondixo bat. Bueno, ni Xavier Medina bueltatuko naiz da hori, esaten zuena, honek, bueno, kultura guztietan jaten da, azkenean,
bueno, inguruak gastronomia nundi doa, ez esaten du, betiko gastronomia oso motza dela, ez dela, uste dugu dela, ez dakit noiztik jan izan dugun hemen, ez dakit zer da, askotan aipatzen duguna, ez? Hemen gorez eta tradizional pila bat, tomatea eta babarrunak eta patata eta daukatenak, esaten da moduen, atzo iritsi ziren, hau da, Euskal Herriko gastronomia doana. Bai, babarruna, patatak, piperrak eta tomateak. Holanda, eta azkenean, bueno, hori, oso polikidan doan zerbait dela, baina beti egoten dira aldaketak, ez? Atzo egin genituen txipiroiak. Garai batean tinta ateratzen ibiltzen ziren, gaur egun tinta badaukagu, eta holako moldaketa txikia beti egoten dira, eta tokien tokiko jaten da. Guri hemen somorroa jatea iruditzen zaigu agian zerbait, eskurak burura botatzen ditu, eta Amazonian munduko gauzari normalena da, ze beraien elikadura horti doa. Guk hemen untxia jaten dugu, eta munduko beste tokipila batetan untxia ez dute jaten. Inuitek, eskimalek, koipe pila bat jaten dute, zeratik behar dutelako, eta agian gero Afrikan bizidan norbaitek, bueno, guztiz kontrakoa, beroaren kontra egin behar du, eta ondo hidratatuta egotea da beretzako garrantzitsuna, ez? Orduan, dena da balekoa, mundu guztian zoragarri jaten da, bakoitzak beria, eta lehen esan duzuna, Patri, zorionez, guztuen inguruan, ez dago ezer idatzita, eta denena respetatu behar du. Teknikoki hori zuk esan duzu, baina bai zibarra. Zuk esan duzu, zuk esan duzu, lehen, zagoen ez da zer nahi idatzita. Zuk esan duzu. Biok esan du. Jarri ontxe. A ver, bota atzera. Kontua da, guztuan inguruan, zorionez, ez da ezer idatzita. Gaina, gaur egungo telebistak hori badukate. Ia gehien bateon batek izango telebista, baina gehienak atzera bota alda, ez? Gelditxu, be? Gelditxu, komuneanoa, pum, gelditzen dozu, eta gu hemen hona. Komunera joan bida... Komunean dagoela, Patri, xilik. Komunean joan bida, anuntziotan dagoenean. Baina hori gaur egun egoten, anuntzioa be, ja, ez dakit. Baina anuntzioak ezin dia aurrera atzauta, ez? Ez, horrek ezin dia. Hombre, grabauta baldin badukatzu aurretik, bai? Baina bestela geldi egon eskero, bai, bestela ez. Bueno, hori esan da. Bestela negozioa, bukatu ingo esan da telebistan. Gu telebistan dako iten dugula lan, zigor. Ez gelditxu, iragarkixak ikusi, danak. Azken aldien interneten zeman anuntzio. Edo zer behiratzen azte, edo zein artikulo, ez? Artikuloak eta nire xente irakurtzen ditut. Eta hane hon behar zara kentzen gauza, gero isai ematen, gaina isai ematera zoazenean anuntzio hori kentzeko nahi gabestiezu eman isari, eta anuntzio saltatzen zu, gero horra gatzen zu, kotxe bat ez da izatzen zu. Hemen txezigor, fin olioa. Bai, hori, aguakatea laukitxotan, eta indotzagun nahasketakin prest. Arroza be, hemen txe badau, piperrak be bai, hor dabiz, anekdota bat kontakotzut eta itxoitera goiaz. Babarrunak, gero jainda daudenean? Arroza inda daudenean. Bota anekdota. Lehengurian BlaBlaCarren etorri nintzen mutil batekin. BlaBlaCar da aplikazioa kotxean alde batetik beste eramateko. Hore, eskerrak asko zeu. Eta esarostan, eske interneten agertzen jat beti gauza batzu niri eskatenak interesaten. Agertzen jat beti, neskak bikinian, kotxeak, ez dakizetan nik esadatzen. Hori da, kontsumitzen da zulako. Niri horrek eskatak agerten. Niri errezetak, txakurtxo txikien argazkiak, olako gauzak. Orduan, berak, eske niri eskat interesaten eta hori agertzen jat. Hori da, kontsumitzen da zulako, beraz? Niri, txakurtxo txikien argazkiak. Baina ez jatekuak, Ez, berdin, txakurra. Osea, egoten zara holan behiratzen olako... Bai. Eta zer da, txakurrak pasioan, txakurrak txakurren bideoak eta argazkiak? Pila bat, ontxera kutziko zut pare bat. Arroza iten abien bitartean, hone ja, zua, jetxikotza eta apurtxo bat, eta hori, arroza egositxa dauenean, eta honekin ja, nahasitxa dauenean, erakutziko zuetolan kameratik kanpa apurtxo bat, zerbitzatzera. Bueno, arroztxua. Espeziatua, ja. Beraz, ontxe nahasiko, mentxe, bero ez dauela. Nahasiko, babarrunekin. Bai, eta bere beroarekin ja berotuko ditu, ez? Hori da. Bueno, alan bekero espinolio bat, hau ze izango zan, zerbait, pela, beroa, a ber, Patri, non sartuko du? Ez dakit. Holako poke bolsak eta horrek itxe dituztenak. Vale. Holako zehose. Hola, nahazketa bat. Vale. Plater kombinatu bat. Plater kombinatu bat eme bai, baukatu kroketak. Barazki jaleentzako plater kombinatua, kontotan izan. Kroketak, bauskazu entxalada bat, eta xolomo eta piperrak. Nire, gero, ensalada tingo duena, barazki jaleentzako izan alda, saltxitxak entzen badio.
Baina beste dana gainea, bueno, gaurko menuan. Bueno, edo saltxitxa veganoak eta olakoa baduz. Saltxitza ditu alzai hori nuntzan Alemanian erori debekatu zutela, ez? Horrelako gauzei ezitzaiela ditu. Frantzian etzan izan, baina uste ez, Alemanian badaki ziur ezin dela. Eta gero ireki nahi zuten Europa dela. Bueno, orduan, izango zen, kontzeptua, gure plater kombinatuana. Vale. Koiarakada bat, arroza, babarrunakin, espeziatua. Gogoratzen duzu, bueno, kolorian behi ikusi zeke. Gaur oso zaparetsua dena, hemen edo zen. Arroza, zaporia, bueno, bai, arroza berak zaporia dio, espezia bota dizkula, baina berak. Piper konfitatuak, eta gero botakotzau, hemen txe. Entzalada bat aldamenian izango zen, aguakate entzalada bat. Ikutu freskoa, bueno, askotan, hau guakamolea asko be plater beruekin joaten da. Eta, botakotzau, apurtxo bat. Eta, espeziatua gutxi dauenez. Bai, martorria freskoan ere berko du, ez? Bakarri martorria hasian, ez? Pentsat, apurtxo bat, apaintzako. Berez, hemen gure plater kombinatua, piper konfitatuak, babarrun eta arrozarekin. Hemen, dena batera. Hau ezin duen aztu lan? Aldozu, nik bikotiak itxenda benean hori esatuzat. Horrek ontxe bat hau txakur jana. Ninaz, etxian, oran, apurtxo bat danetatik jatiana, eta holan joatenaz, apurtxoka jaten. Baina baduz beste batzuk, dana basoi. Karo, baina toki berdina da doa alkero azkenean, ez? Eta errestu aldera goa asuntua. Baina, hemen nazi da isela, ino, zeke guzi barik. Baina, zaporiak. Bueno, holan bezaporian azten dira. Bueno, goxua dago, Oso na. Oso goxua, eta honei falta jako, entzalada bat lehen hau, ez? Alemanerra. Bai, edo zein aipatu dugunez alamena, saltxitxa botako dio, baina saltxitxa, hori dara bata. Kartofen salat, with saltxitx. Az gaitezen ba, gaurko bigarren errezetarekin, eta esan dakoa, ingo duguna, olako entzala alemaniarra, eta hortan, bueno, osagaiak bitxean ditugunak, gehien bat. Bueno, kaparrondoak oraindik, baitu, lehen Patrik espeziak kentzen lagunduko dizue, nik kaparrondoak eta luzokerrak ere izaten ditugunak kentzen lagunduko dizuet, eta horretako, boxea, patata, maionesa, saltxitxa, bueno, horrela batuko du dena. Maionesa esne gaina eta ziapea katilu batean nazi eta gorde. Luzokerrak, kaparrak eta saltxitxa zatitu eta katilu handi batean jarriko ditugu tipulinarekin batera. Patata katalandita moztu, koporrera gehitu, ospinolioa gehitu eta tipulinarekin bukatu. Orduan, boixe, hasteko maionesa esne gain pixka bat eta ziapea. Hori izango da saltza, ero ospinolioa erabiliko duena honek. Batzuk eramaten dute maionesakin da ez batzuk gabe dute, baina gu? Kin. Baina maionesakin ni gustatzen dena gozoa da maionesakin. Joni akordatzen az, txorinen hasi nintzenean zukin txinula errezeta bat, nik gero etxian itxerotela udan. Ustaketola, bidai baten edo deskubritu zinuna udan, eta da, patatana, maonesakin, eta luzokerrakin. Hori gehiago udan, hau izango zen gehiago neguko bertsioa, kartofen saladena. Alemanian pila bat jaten dara urte osoan zian, baina bere solan tipikoa dena gabonerako maixetan. Gabonetan. Bueno, bauka zentzua gabonetan dago izatea. Ni gehiagunaz urdaiazpikoana fuana eta kroketana, baina egia da kartofen salada herrialde bakoitza, bauzka bere oitxurak, eta han hotzeiten du neguan, eta behar da, energia behar da, Kroketak behe motatzu energia, baita, bale. Kaso. Eta, bueno, bi bertxio desberdina dau, zuke zabezuna, iparraldian eitzen da maionesakin, da gehiago antzerakoa gure, ez dakit, entxalada errusiarrana edo, eta gero hegoaldian eitzen daue gabe, hau da, patatak, barazkiak, saltxitxak eta gero botatzeko olako ospinolio bat, olioa, ospina eta gatza. Gehiago izango zen, holan, Andaluzien eta eitzen da, patata egosiakin entzalada batzuk salpikoiak eta olakoak, gehiago izango zen horren tankera. Beraz, entzalada pila bat, baina oinarrizkoak. Nik olakoetan hemen egiten duena gehiago, entzalada egiten duzu, entzalada rusiarrera, ni nahiz ezer gabe ateratzeko. Hau da, olioarekin da ospinarekin onduta pixkat, eta gero maionesa aldamenean. Gero norbaiten nahi badio bota maionesa. Gero bakoitzak botateko. Bakoitzak botatzeko, bai. Ze botatzen badio zu jaurrek ez dauka konponbiderik.
bai ero bai, maionezarekin izango da. Eta nire egia da gustatzen zen, ensalada errusiarra etxean egiten duenean, gabe egiten dut, eta ero bakoitza botatzen dio behar duen maionesa. Eta listo. Eta holan ja, nik batzutan letxua gainean jartzen ditut patata eta karratu horiek, eta gero ospinolio bat, eta egiten dut olako ensalada, esan dezagun, danetari daukan ensalada. Ensalada errusiarra. Bixar, batera. Bai. Hemen, 3 ospinetako luzoker, kaparrak, kaparrak erderaz, eta txikituta ere, barrura, eta ero, Frankfurterako erolako saltxitxa egosi bat, Alemaniarra. Egositxa edo kozinauta dauen, ez ontxe izango da bota eta jan. Bai, horretik. Egositxa dauen bat, hobe. Bai, hauek egosia esatzen dira. Bai. Buruz esan horri lehenko gunean berbain gau saltxitxei buruz, eta, karo, arategiko bat izaten bada, era kozina bain bida, ona botateko. Eta patatan inguruan gabizenez, patatan inguruan notizi bat. Erresuma Batuan, joan urtean, zenbat tona patata ekoizitxeen 5 milioi tona. Badie batzuk. Eta egia da, Erresuma Batuan, Irlandan be, baina Erresuma Batuan, patata bada euren gastronomian, oinarri eta asko jan izan da, ez? Baina, ontxe asmatu daue, patata mota berri bat. Bai, Bakitzu, britainarrak beti da bizela denbora aurreztu nahian sukaldian eta itxeitxustela, mota pila bat horrek arrozanak eta pastanak egosketa bizkortzeko. Bai, horrek pastak, lehen hau apurtxo bat egositxa dauzenak eta 3 minutuan itxen dienak arrozak be aurretik egositxa apur bat olakoak, eta egin jaue varietate berri bat, super potato. Super potato, izena horrekin zer izango da? Zer da egan duana hori, segazkin bat, super potato da. Super potato, bai. Berez, izen horrekin, zer alda txartu, atera marketing aldetik baduke lan haundia inda, eta varietate bat badau Maris Piper izenekoa, edo Maris Piper izeneko patata bat. Itzulita? Maria Piperra. Vale. Miren Piperra. Pikantea da? Guretzako, ez da pikantea da, patata mota bat. Baina hori. Piper izena azkenean jartze horregatik, ez da hit? Bai, ez dakit, bale. Ez togia hortik. Hori hartu daue oinarritzat, eta aldatu dutzie apurtxo bat zaporia, testuria bebai krematxua izateko, hainbeste ez lehortzeko, eta gero horren gaixatasunak eta izurritiak pairatzeko bebai, dituzte genetikoki aldatu. Bakit zuri genetikoki aldatzea horrek elikagaiak ez batula gustatzen, baina etorkizuna notizi berri pila bat gabiz irakurtzen, horti doi esena. Bai. Ez dakit super potato hau ingo dago bai. Ia egosita, atera lurretik eta egosita ongo da, hau bezala. Hori da. Ez baina, olako pila bat, nik ez ditut sekula erosi, baina olakotak saltzea itxuste, kontserba vegetalak eta dauzen tokizan dendetan, hor etorten die horrek, zainzurixak egositxa, piperrak, erreta, tal. Eta horrek, ataltxo bat oran txikitsua, patata egositxa saltza itxustela. Nik hori sekula adibidez ez dut erosi. Guarnizio moduan horrek erabiltzen dira gehien bat. Entzaladarako edo? Nik olakoen bat, ez da, guarnizio moduan patata egosia ohikoa da, eta erosten duzulako bat, gero salteatu egiten duzu pixkate kurinarekin, olioarekin, eta gorritu bat eman da, eta, aukera bada. Horre bintzat egosita bakarri daude, ez daukate beste zer. Ordan, nik gaina behiratu nuen da, gehigarriak eta holan ez zaukaten ezer. Hemen, Patri, egusi duzu, bota dut, hemen tipulina, txikituta neukana, saltxitxa, kaparrak, gero, ospinetako luzokerrak, eta patatak. Oin ingo duna, patatak, holan, ensaladeia errusiarrekin alderatuz, hau edia patatak, holan, mina, gero, praba erako hien tamainakoak. Tamaina haundixaua. Bai, ez du ingo txikia. Eta gero, horra botatzen dugunean, eta ospinoliarekin danan hasten dugunean, kontu zibili gara patatak esapurtzeko. Aldala, batzuk puskatuko dira noski, baina tamaina mantendu dezaten, Vale. Eta gero, azkenean ja inda dagoenean, tipulina hemen daukat, txiki inda da. Gainetik botako du, eta horrekin zerbitzatuko du. Zerako goxua. Orduan, hau hemen, patata barbura, eta... Badaukau, neguko bertsioa, udako bertsioa nahi badoz ikusi, EITB nahieran bebai badaukatzu eskuragarri, zigorrekin zabela, oindala 3 bat urte. Bestela patata eta holan bilatzailean, patata eta luzoker entxalada txorien sartun da, igual, atarako da. Eta, aukera goxua, da desberdina bat, ez be. Segixara saltxitxak ontzela utxuta baitzen,
plantxan, saltzan, olako txakutxo txiki berotan, olakotan, baina, bueno, entzaladan ez da hain ohikua. Ez, eta ematen dizuen, nik hau, bueno, auzo lagunetaz hitz egin duen lehengunean, eta geneukan olako entzalada bat, eta botatzen genion, pixkat. Eta, egia esan, saltxitxa bat harrapatzen duzunean hor, ematen zizun olakoak izate, zer da, ez da zapore bat espero duzunaz, hauek saltxitxa hauek, egia esan, zapore berezia daukate. Orduan, hau, nahaziko du pixkat, olioa bota dio gatz pixkat behai, piper beltza pixkat, eta, esan, hau atarako zinun olaxe, eta hau aldamenean jarriko nioke. Hau aldamenean jarriko nioke, eta gero bakoitzak platerean gainean botatzen du, nahazten du, eta listo. Hemen nik ingo nukena hau, gehi ospin tanta bat botako nioke, eta horrela utzi mailan. Eta gero nahi duenak, hau botatzea da. Baina, gaurko bertzi guk dana ingo du, eta ez da izango, entzalaia errusiar bat bezala, ez da egongo erabat hor igerian maionesan. Maionesa pixkat izango du, baina ez gehiegi ere. Ze bestela nidakidan batek esango du hor badao full fissionen egiten dute esaldi bat, zikinkeri horretan bainatzen dituzte, horregaz igurtzen dituzte. Samuel L. Jacksonek esaten du esaldi hori, eta gure lagunak askotan beti maionesa erabiltzen dugunean, horrelako antzeko zerbait esaten digu. Maionesa hau da bizitzako onena. Bueno, saltzan artean, nietako badago oso goian, Bai, onena. Gaur egun zerbaitekin, esan alda zerbait da onena. Ez dago ezer, esateko. Hau da esan leike, eta gero... Bai, eta gero aldatu alduzu, eritziz aldatu, hori da. Bai, hori, zeatik ez. Zein da libururik onena betxu, gaur pentsatu dut hau dala. Da, datorren astean galdetzen bostaizu, beste bat izango da. Agian, hori da. Eta, hori da, maionesa gaur gaurkoz da, saltzak egin gustatzen zeidanetako bat. Eta bixar guakamolea. Bixar guakamolea. Ei, ama. Txoriene adibidez, da, EITB-ko programarik, sukadaritza programarik onena. Hori beti holan izan. Ero guri gehien gustatzen zaiguna. Gero, zuen gustua, hor baldi mazadu dute. Nik uste dut, influenzia daukala soldata ordaintzea. Bai. Horrek eragiten dago, bai. Naita nahi ez. Baina alatabe. Bueno, gure kartofen zelan da? Kartofen salat. Hemen, batzuk, ondo geratzen zaio irugiarra erolan, kurruskari usten baduzu, frijitu irugiar pixka bat, gero gainetik botatzen diezue, eta ikutu kurruskari hori oso ondo geratzen da baita. Baina, Alexek horrela bai egiten duen hortan, maionesa ere, bai nahi eta nahi ez. Orduan, olio txorrota bat. Olio fina holan. Eta? Sofistikatua. Gu eskarak egin. Bueno, olioak eskaik. Ni ez sartu zure multuan, berriz? Ni, parkatu, Patri, nigatik. Baina, Euskaldunak gutaz hitz egiten du beti. Gure etxea, gure familia, gu. Euskaldunak holan, gara? Eta hau da, gure entzalada Alemaniarra, Patri. Hemen gaudelako bio. Baia gustatzen jakun. Sarratxkak atera izkizut. Izkiz... Bai, horrez ez zaiatu horre aldatzen. Harrapatu alduzu saltxitxen? Nina saltxitxa duka puntu ketua. Hori zaman izun? Nik aukeran saltxitxak gehiago eta konotzen, Ez da bat harrapatzearen baizik eta bokadutxo danetan saltxitxak joatiaren, bai. Bueno, balagunok, gaurko afarirako ideia gaukaztu, zeba giztu entzala bakarri letxua eta tomatianak ez dira. Aukera zabala dago. Eta telebistan ere aukera zabala daukazue, baina hobe biak txorinera etortzen bazatea. Biztu telebista? Torri txorinera. Bihar ostirala. Da astia elkarrekin bukatuko. Bixu bat. Beharte.